Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Imanol Bengoetxea artista izeneko erakusketa mistoen eraikinean bizitatu daiteke helduden uztailaren 19 arte. Erakusketa monografiko bat da Barasoainko artista argitara gabe eta desagertu horren lanaren inguruan, zeina 1984an egilea zendu zenetik familiaren etxeko sotoan gordeta egon baita. Biziki sortzailea, berritzailea eta arte gaizaki, Bengoetxeak ez zuen prestakuntza arauturik jaso. Ostera, bere baliabide propioz ikasi zuen, eta haren nortasun eta izaera indarsua, ezaugarri espresionista eta simboliko nabariak dituen obran utzi zuen islaturik.
Kolorea, keinua eta materia dira protagonista erabatekoak. Giza irudiaren bidez hori baitaren leitmotiv eta ekoizpenaren ardatza bere barne unibersoa erakusten du. Erakusketa honetan, 210 artelan bildu dituzte, hoien artean 124 margolan, 32 marrazki, 31 eskultura eta berak esku hartutako 37 objektu. Erakusketa modu berexian muntatu da, izan ere, aretoen erdigunean, 7 egitura paratu dituzte, bertatik, behar bezala ikusteko artistak aldebikotasunean pensaturik sortu zituen obra batzuk.
Etxeko sotoa gotorleku eta aterpe bere-berea bihurtu zuen artistak. Ageriko harri bernizatuzko hormetan artelanak paratu eta horri esker atmosfera koloren aniztasuna sorturik. Erakusketarako Ciudadelako Mistoen eraikineko lehen solairu aukeratu da artistak lanak margotu eta biltzeko baliatzen zuen lekuarekin duen antzekotasunagatik.